Kaixo, bideotutorial honetan azalduko dugu nola bihurtu zure Driveko dokumentu bat txantilloia. Adibidez, site honetan txantilloi batzuk daude. Eta notak nahi baitugu, irekitzen da txantilloia. Hemen bertan ezin dugu idatzi. Baina, erabiltzen badugu txantilloia, orain bai, dokumentu hau editagarria da, eta dokumentu hau geratu da nire Driven. Gerta daiteke ere, klikatzea eta txantilloiak behartzen gaitu kopia bat egiten. Egiten dugu kopia bat, eta gauza bera, nire Driven ere dokumentu berri hori badago. Nola egin txantilloiak? Erabiliko dugu jatorrizko dokumentu hau. Dokumentu hau nire Driven dago. Baina nik ez dut besteek editatzea. Beti jatorrizkoa usteko. Orduan, lehenengo pausoa. Partekatu dokumentu hau. Klikatu hemen, aurreratuak, aldatu, eta norentzat izango da txantilloi hau. Pertsona zehatz batzuentzat, nire eskolako guztientzat, edo publikoa egingo dut txantilloi hau. Hartu nahi duzuna. Kasu honetan nik, txantilloi publiko bat egingo dut. Behin hauetako bat hartuta, gorde aldaketak. Hori da lehenengo pausoa. Bigarren pausoa, dokumentu honek helbide hau dauka. Kopiatu helbide hori. Eta pestaina berri batean, itsatsi helbide hori. Begira, Driveko dokumentu guztiek, dokumentuek, kalkulorriek, marrazkiek, guztiek daukate bukaeran marra bat gehi edit, USP, sharing, hemen dago koska. Txantilloia bihurtzeko, kendu marraren atzetik dagoena eta 3 aukera dituzu. Lehenengo aukera, idatzi, template, /preview. Zertarako txantilloi bat egiteko. Begira, kopiatu helbide hau, itsatsi beste horri batean, eta txantilloia sortu dugu. Egin behar duzuna orain da, hartu helbide hau, eta jarri nahi duzun lekuan blog batean, edo site batean, bidali korreos, horrela sortu duzu txantilloia. Bigarren bidea. Ez duzu txantilloia egin nahi, baizik eta behartu kopia bat egiten. Orduan, ezabatu marraren atzean dagoena, eta idatzi copy. Hautatu helbidea, eta begira, itsatsi, copy idazten badugu, ez da ikusten txantilloia, eta derrigorrez kopia bat egin behar dugu. Hau da, jasotzen duenak egiten du kopia bat, barrukoa ikusi gabe. Eta beste bi bide falta zaizkigu. Bata da, behartzea deskargatzen Word formatuan. Nola egiten da? Gauza bera, ezabatu hau, eta idatzi export, galdera ikurra, format, berdin, PDF. Kopiatzen duzu helbidea, itsatsi, eta export format PDF idazten badugu, hemen azpian deskargatzen du dokumentua PDF formatuan. Kopia bat da, jasotzaileak erabiltzeko. Gauza bere egiten badugu, baina PDF ordez, doc idazten badugu, deskargatzen dena Word bat izango da. Export format doc, eta deskargatu dena hemen azpian Word dokumentu bat izan da. Beraz, labur bilduz, dokumentu hau txantilloia bihurtzeko, lehenengo pausoa partekatu, eta zure kontu, edo publiko izatea txantilloia, bakarrik pertsona zehatz batzuentzat edo zure eskolakoentzat, behin hau eginda, hartu helbidea, eta bukaeran, helbidearen bukaeran, beti dago barra eta zeozer gehiago. Lau aukera ditugu.
txantilloia barrukoa ikusteko, beraz, template preview, bigarren aukera, copy, behartzeko kopia bat egiten, eta PDF formatura deskargatzeko edo doc formatura deskargatzeko. Horrela, zure jatorrizko dokumentua beti berdina izango da, inork ez du ukituko, baina txantilloia bihurtu duzu. Eskerrik asko, agur!